guztiai, Paula, arratsaldeon, Arratsaldeon. Bestelako aholku batzuk ingatoz gaur. Aspaldian ez genuen gizonezkoen arropei buruz hitz egin, eta gaur mutilak hartu boligrafoa eta papera, ze armairuan falta ezin duten oinarrizko arropez. Hitz egingo duzu, Paula. Gizonezkoentzat. Bai, ze normalean gainera beti aipatzen ditugu emakumeak, ez? Emakumezkoen oinarrizko jantziak, osagarriak, baina gizonezkoak ere adi. Oinarrizkoak ere badaude, ez? Eta kasu honetan gainera oinarrizko horiek ondo aukeratu behar dira. Orain merkealdiak ditugu eta oinarrizko eder batzuk eta gainera prezioneko batzuk erosi daitezke eta aprobetxatu behar dira berapenak hortarako, Aholkua beraz ongi aukeratzea. Aukera oso garrantzitsua da. Zer aukeratzen dira? Horiek asko erabiltzen dira. Normalean bai, izaten dira armairuko basikoak eta gainera urtean zehar erabiliko ditugun beti jantzi eroso eta polito horiek, ez? Paula, ezagutuko ditugu, oinarrizko horiek zeintzuk dira? Nahi baduzu hasiko gara, gainera Euskal Herrian oso ondo datorkigun janzki batekin, ez? Gabardinak edo trentxak, ez? Gaurko egunarekin, zoragarri. Aproposa. Gainera, normalen ezagutzen ditugun gabardina horiek, barbur kolore horiek, kamel kolore horiek izatenea, baina kasu honetan aukeratu dut beste hau, ez? Bi koloretan egindako gabardina edo trentxa, ikuste duzu, nola lotzen den botoiduna, alde batetik bestera. Gainera, gizonezko loturak eta emakumezko loturak ezberdinak izatenera. Batzuk eskubitara, besteak ezkerretara. Baina, kasu honetan, nik uste dut oso janzki aproposa dela, ez? Gainera, modernoa eta donork eraman dezakeen gabardina. Negurako euriari eta izeari aurre egiteko gabardina gizonezkoentzat, Bai, gainera Euskal Herrian baditugu horrez, udaberri luz, euriari du gelditu gabe, ez? Beste janzki bat, badibidez horrelako jakak, ez? Erosoak dira, jantziak dira, baina egunerako edo gauerako informalak, kasualak, ez? Eta kasu honetan, badauka testura goxo hau eta kolore argixagoak, ez? Ere, beti normalen Euskal Herrian oso ilun jantzen dugu, ez? Eta kolore pixka sartzea edo kolore argiagoak, beti ondo datoz. Alkondara estiloko jaka da, aurten oso modan daude, alkondara mota hauek, balarru estiloa edo baita kuadrodun kamisetan edo, eta nik uste dut aproposamen polita dela, ez? Alkondarak ere pentsatzen dut, oinarrizko jantziak izan behar dutela, ez? Beti aipatzen dugu, tamaian ezagunak dira gaina, alkondara zuriak. Zuriak, bai. Alkondara zuriak, emakumezkoetan eta gizonezkoetan. Baina, kasu honetan ekarri ditut, beste bi alkandora mota hauek, badakigu hor hipster moda hau dagoela, ez? Aipatzen dugun hau, eta... Gruntxa ere aipatu genuen, eta... Hau lodixagoa da, ikusten duzu, proposa dela, t-shirt edo kamiseta batekin eramateko eta gainetik, kazadura efektu hori egiten digu, eta bestalde jantziago den beste alkondara hau, ez? Baina beti, kuadrodunak, lerrodunak, eta beti, bai kolore argixagoak edo alaiagoak, eta beste hau, nik uste dut, klasikoagoa da, eta beste estilo bat dauka, ez? Baina bi hauek ere basikoak dira, ze jende asko pentsatzen du basikoak direla, oinarrizko gauzak soilik, ez? Zuria, beltza, eta horretan ez garela ateratzen. Basikoen artean ere, badaude beste janzki batzuk, modernoxagoak edo, adibidez, jaka hau, amerikana, ikuste dituzu hemen modan dauden ukondoak, eta badauka beste joku hau ere, baina, oinarrizkoa da, baina, badauka bere ikutxo hori, ez? Originaltasun ikutxua badu horrek, bai. Baita ikusi dituzu botoietan, eta, horrelako... Aurten zer dago modan, Paula? Oinarrizkoetan? Oinarrizkoetan kontutan izan behar dira, aurten sofistikatua izatea, da nik uste dut tendentzia. Mutilak sofistikatua izatea? Sofistikatua, bai. Oihartzuna dator hor, 50. hamarkadako Dolce Vitako gizon horiek, dotoreak direla, eroso polit jantziak, oso zainduak, hori ere tendentzia da, Eta gero, hipsterrak ere, baina hipsterrak beti aipatzen dugu, ikutxu hori badute, ikutu zaindu hori, utzitasuna alde batera utzi. Baina ongi dakigu guk oso, ikasita daramatela hori. Bai, oso ondo, bai. Eta gero, kamiseta edo t-shirten artean, oso moda honde, batetik, hemen ikusi daitezkenak, hiri ezberdinen leloa dutenak, New York, London, Tokio, oso modan daude olako kamisetak, eta bestetik, lelo ezberdinak, Epic edo Be Free, Be Rock, horrelako lelo ezberdinak, ez? Eta kamiseten artean, proposamena izan daiteke horrelako kamiseta lasai batzuk eramatea, baina lelo ezberdinekin, ez? Bakoitza badakigu errebindikatiboa izateko, ez?
Eta gero, fraken artean, bi ezberdin hauek ekarri ditut, ze... Koloredunak, ez? Horiek ere? Bai, nahiz eta basikoak izan, badute, turkesak, ez, kasu hontan. Bai. Urdina ere modan dagoen kolore bada, baina aurtengo kolorea izango da violeta edo morea. Hori diote. Lehen urtekoa berde izan zen, bai, koloreen kasuan unisexa izaten da kolorea, ez? Orduan, lehen urtean berdea zen, aurten berriz morea edo lehen urtean esperantza, aurten ez dakitze izango da. Nei morea bintzit erlijioarekin lotzen dut, ez? Bai, bueno, ikusiko dugu. Eta beste bi hauek, ez? Hauek kolore laranja hau ede, modan dagoena. Eta gero, beste gauza bat ez duguna ahaztu behar, zapatak dira. Bai. Batetik, marroiak, beti izan behar ditugu zapata marroi batzuk, ikuste dituzte klasikoak, sinpleak, lokarriekin, erosoak, ez dute, eta bestetik beltzak. Eta beltzen artean oso modan jarri dira hauek zulotxoak dituzten, askok erlazionatzen dituzte. Oxforrak edo, nola deitzen zaie, bai? Hori da, askok erlazionatzen dituzte aitonak edo zeuzkaten zapata horiek armairuetan, ez? Baina zapata horiek ere edo aintzinako jartzuna duten zapata horiek ere, moda dira. Beraz, bueno, ukitu sofistikatu hori emateko, ez? Hori da, zapatak bai, eta gero, normalean ere beti izan behar ditugu gurekin horrelako zapatila batzuk, ez? Eta kasu honetan, ikuste dituzue. Egunerokorako erosoak. Bai, oso sinpleak dira, ez dute misterio handirik, baina, basikoak direnez, ekarri ditugu, hori, dirazteko basiko bat dela, baina badutela beti ikutu berezi hori, ez? Lokarri kolore mota ezberdinak, edo, betiko igualansak, ez ere? Hori izan daiteke bestea apostu zuzena. Eta gero, beste gauza bat ekarri dut, aurten oso modan daudenak, galtzerdiak. Ikuste dituze, badakizu eramaten direla... Gizonezko entzate horrelakoak, Bai, eramaten direla, normalean frakak, ikuste ditugu, pixka bat, azpikaldetik, basoak hartuta edo bilduta, ez? Orduan, eta beti galtzerdiak hor hartzen du izugarrizko presentzia. Eta horrelako galtzerdi alaiak, zergatik ez, ez? Nik uste dut, proposamen polita direla, motadun hauek, edo ez? Aizu, Paula, eta hau guztia, honekin guztiarekin utxik ez egiteko trukorik, sekreturik badago? Nire ustez kontseilua da nasketa. Nasketa. Bai, sofistikatu izateko beti uki behar dira, gauza batzuk, behar bada, inspirazio arriskotxua dutenak, eta beste gauza batzuk, jaka hoe bezala edo trentsak bezala, askoz ere lasaiagoak. Baina nik beti apostatzen dut, hori da, nire apostua da, estilo ezberdinak fusionatzea, ez? Fusioa. Mutilak gizonak hori sofistikatua eta ausartu nahasten, eta ez duzu eutxik egingo, eh? Nik uste baietz, ez? Eskerrik asko, Paula. Zuri.